esan da bezala datorren ostegunekoa EH bilduren sinolako dudari gabe iruzur bat izango da inposaketa antidemokratiko bat beste behin ere eztabaidari inolako aukerarik eman gabe inolako prozedura demokratikorik errespetatu gabe emango da herritarren borondatea kontutan hartu barik borboi berri bati emango gozaio estatuaren agintea erreforma frankistaren ber erreforma bat eginez. Eredu ukatzaile eta zaharkitu bati nola edo ala eusteko alegina, besterik ez da ikusten ari garena. Euskal Herriaren ukazioa eta erritarron, Euskal Herritarron eskubideen bortxaketan dauzka oinarriak, eta horren ukazio eta inposaketa horren simbolo adierazle nagusia Espainiako monarkia da. Errespetu faltaren adierazle gorena. Horregatik egiten zaigu harrigarria hilaren emeretziko ekitaldian bere presentzia asaltzeko urkullu lendakariak errespetu instituzionala, aipatu izana, aitzaki bezala. Konsiderazioa eta errespetua herri honen gehiengo politiko eta sozialarekiko adierazi beharko luke dagokione kargutik eta estatuaren operazio antidemokratiko honi zilegitasuna emango dio horren ordez. Zergatik eman zilegitasuna gure hitza eta borondatea onartzen ez duenari. Koroarekin eta Madrilgo gobernuarekin gauzatu nahi dituen akordioetan onartuko ditu urkuluk ukazio horiek guztiak. Ordua daia da, lendakaria bera, eta Eusko Alderdi Jeltzalea, Madrili begira ez, Euskal Herriari begira jartzeko. Eta Euskal Herritarren interesak, lehenengo mailan jartzeko. Urratxak hemen eman behar dira, akordioak hemen lotu behar ditugu, gure herriaren aitortza eta eskubideak onartzen duten Euskal Herriko gehiengo demokratikoaren artean. Euskal Herria bildutik benetako austura demokratikoaren alde lanean jarraituko dugu, horixe da hain zuzen austura demokratikoa, hemen itzegin adostu, akordatu, erabaki eta gauzatu modu demokratikoan, eta horregatik iragarri genuen bezala, datorren ostegun honetan guretzako aldarri hori demokraziaren aldarria kalera ateratzeko eguna izango da. Euskal Herriko herrietan, lelo berarekin, herrien eskubideen alde, geurea Euskal Herrepublika, hor izango gara. Alde batetik eguerdian Euskal Herria Bilduko alkate eta utetxiek eguerdiko amabietan ordu laurdeneko etena egingo dute eta ikurrina aterako dugu baita ere balkoietara bai instituzioetan, baita ere gombitea eginez herritar guztiei bakoitzak bere etxean, bere lantokietan ere ikurrina begibistara ateratzeko eta kalera aterako gara. Konzentrazio ekitaldiak egingo ditugu, lau hiriburuetan, iluntzeko sortzirak eta bederatziak bitartean, eta ekitaldi hauetan lau hitz klabe irudikatuko ditugu mosaikoak eginez. Lau hitz klabe hoiek zeintzuk diren Euskal Herria, bata. Bigarrena, demokrazia. Irugarren hitza errepublika, eta laugarrena klabea erabakia. Noski deialdi hauek modurik zabalenean planteatu nahi ditugu, Dei berezia egiten diegu aldarrikapen hauekin bat egiten duten bestelako eragile sozialei, politikoei, jendarteari oroar, kalea guztion artean partekatzeko eta aipatutako oinarrizko aldarrikapen inguruan indarrak biltzeko.